www.radiogoccia.info. Neurriz kanpoko operazio polizial batetaz ari gara, leporatzen zaien ustezko ekintzengatik. Badakigu, akusazio hauek montatu duten zirkua justifikatzeko aitzakiak baino ez direla. Oraingo honetan, zentzugabekeria, auzoko laguntalde bat besterik ezen talde kriminal bihurtu nahi izateraino iritsi da. Hori guztia, manipulazio maltzur baten ondorioz. Jarduera politikoari buruzko polizia txostenak egiteaz ari gara. Zeina sistematikoki jarraitzen, monitorizatzen eta azkematean inolako lotxari gabe jazartzen baita. Gizartea maila desberdinetara eramaten ari zen krisi sakona agerian utzi duen pandemia baten testu inguruan, klase menderatzaileak herritarra kontrolatuta eta disziplinatuta izatea erabaki du. Salbuespena arau bihurtu da eta neurri autoritarioekin batera indar polizialen boterea eta impunitatea areagotu egin dira. Hori oro har gertatu bada ere, proletarizatutako auzoen eta gizarte sektoreek aurkakoa izan da argiena. Eta horien artean, gazteen kriminalizazioa nabarmendu da. Errepresioa testu inguru zehatz honetan ulertu behar dugu. Badakigu hau ez dela kasu isolatu bat, eta holako egoerek gertatzen jarrituko dutela. Beraz ezin ditugu normalizatu eta beste aldera begiratu ere, gehiago izateko arriskuarekin. Argi utzi nahi dugu, ez ditugula erasoiek onartuko. Orain pertsona jakin batzuen aurka jotzeaz gain, gu guztion aurkako erasoak direla. Horren harira, datorren larun batean, ilak 8, 6:30 Errotxapeako plaza gorritik manifestazioa egiteko deia egiten dugu. Erasoen aurrean klase elkartasuna. No estáis solos.